Kaixo, hau Idea Telas da. Alasne Joaniz naiz eta Iruñeko mankomunitateak antolatzen duen Kosetelas guneko begiralea naiz. Hau da gaur egingo dugun teknika. Estampatuko ditugu oial batean, kotoizko oial batean, kamiseta zar batean, nahi dugun tokian, zuhaitzean hostoak. Teknika hau egiteko, egin behar dugun lehenengo gauza da kalera atera. Aterako gara, basora, mendira, parkera, plazara, nahi dugun tokira, zuhaitzak dauden toki batera, eta eramango dugu liburu bat eta egunkari bat, bai? Eta egingo duguna da, hostoak bildu. Hartuko ditugu hostoak, sartuko ditugu periodikoen artean, bai, egunkarien artean, eta sartuko ditugu liburu batean. Etxera llegatzen garenean, liburu horren gainean pisua jarriko dugu. Eta horrela, hostoak zapalduko dira eta geratuko dira lisoak. Eta hosto horiek erabiliko ditugu hurrengo egunean, 2 egun barru, holako zerbait. Hostoak liso geratu behar dira, baina ez dira gehiegi lehortu behar. Bestela hautsi aldira. Oso ongi. Honetarako beharko duguna da oial. Kotoizko oial txuri bat, bai? Kotoizko oial txuri bat, kamiseta bat, praka bat, nahi duguna, bai? Erabiliko dugun materiala izango da kotoizkoa, ahal bada txuria edo oso argia eta estampaturi gabe. Teknika honek balio digu estaltzeko, agian kamiseta batean atera zaizkigun mantxa batzuk, edo bai, zikinkeriaren bat, edo hola. Ez digu balioko estaltzeko adibidez propaganda marrazki bat, bai? Saiatzen bagara propaganda marrazki bat estaltzen, hosto batekin geratuko da zerbait zikina, ez da ongi ikusiko. Ez hostoa eta agerian geratuko da propagandaren marrazkia. Beraz, nik nire kontsejoa da, ez erabiltzea, nire aholkua da, ez erabiltzea horretarako. Erabiliko dugu bai, mantxa txiki bat kentzeko, edo etxean daukagun kamiseta, praka edo oial liso bat apaintzeko. Ongi. Horretaz gain, beharko dugu brotxa bat, arropa margotzeko margoa, teknika hau egiteko, gaur erakutsiko dizuetan teknika egiteko, oinarrizko koloreekin nahikoa da, horia, urdina eta gorriarekin nahikoa da, sukaldeko paper absorbentea, bai? Zuhaitzean hostuek, hartuko ditugu desberdinak horrela egiteko gauza polit bat, eta egunkaria. Margotuko duguna baldin bada praka bat edo kamiseta bat edo horrelako zerbait, bi oial kapa dazkana, aurreko partea eta atzeko partea, egingo duguna da egunkari bat dolestu eta bi oialen artean sartu ez markatzeko atzeko partean daukaguna, bakarrik markatzeko goiko partea guk margotu nahi duguna. Ongi, basora joaten garenean aukeratuko ditugu hostoak. Saiatuko gara hartzen zaina oso markatuta daukaten hostoak. Honek lagunduko digu hostoaren marrazkia hobeto markatzen, bai? Eta margotuko ditugulako atzeko partetik. Aurreko partea lisoagoa da eta atzeko parteak dauka marrazki gehiago. Oso ongi. Aukeratuko dugu hosto bat, nahi duguna, eta margotuko dugu atzeko partetik. Hau da aurreko partea eta hau da atzeko partea. Atzeko partetik margotuko dugu. Teknika hau egiteko batez ere kolore horia erabiliko dugu. Hartuko dut kolore horia eta hostoa margotuko dut oso ongi bazter guztietatik. Bai, ertz guztiak ongi guzti margoarekin. Dugu ez erutziko margotu gabe. Jarriko diogu egunkari bat behan ez zikintzeko. Bai, gainera teknika honekin zabaldu behar dugu asko margoa. Orduan bestela zikinduko genuke edo beko oiala, edo maila, edo behan daukagu. Orain hartuko dut
kolore gorria, pikin bat, bai, oso gutxi. Eta joango gara, beti hemen erditik zabaltzen goraka. Goraka, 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 bai? Eta kolore laranja, gorriak eta horiak aterako dira. Hostoaren buskan hau. Margotu, oso ongi. Orain, hartuko dugu hostoa, eta utziko dugu erortzen guk jarri nahi dugun tokian. Ez gara ibiliko hostoa mugitzen, ze bestela zikindu aldugu oiala eta marka arraroak utzi. Utziko dugu erortzen, eta hartuko dugu sukaldeko papera. Jarriko dugu gainean, eta joango gara zapaltzen, gehiegi mugitu gabe, bai, papera eta oiala, joango gara zapaltzen, eta ziurtatuko dugu ongi ari garela markatzen hostoa. Behin ongi zapaldu dugunean, altxatuko dugu papera, hartuko dugu hostoak irtenetik, eta jasoko dugu. Eta hemen daukagu gure lehenengo hostoa. Ongi. Pintzela ongi garbituta, beste hosto bat aukeratuko dugu, eta berriz ere hartuko dugu. Margo horia, margotuko dugu ongi hostoa. Eta kasu honetan hartuko dut kolore urdina, eta geratuko zaizkigun, oso guzti, begira zago. Geratuko zaizkigun koloreak izango dira berdeak. Izango gara zabaltzen. Eta lehen bezala, hartuko dugu hostoa, aukeratuko dugu non nahi dugun eta utziko dugu erortzen. Hartuko dugu papera, lehen alde honetatik erabili baldin badugu emango diogu buelta, ez markatzeko lehengo hostoaren arrastoak. Jarriko dugu gainetik eta joango gara geldi zapaltzen. Zapaldu. Gehiegi mugitu gabe, da zapaldu ez mugitu, bai? Oso, altxatuko dugu papera, hartuko dugu hostoa, eta, hemen daukagu, bigarren hostoa. Bai? Duzue? Orain erakutsiko dizuet hori. Bale. Hau utzi behar dugu lehortzen, nik utziko nuke ordu batzuk. Bai, normalean jartzen du ordu erdi batekin nahikoa dela, baina uste badugu lehortzen hobeto. Behin lehortu denean, jarriko diogu sukaldeko papera gainean eta pasako diogu plantxa gainetik, pasatu ez, jarri ere, zapaldu. Plantxarekin, raton bat, temperatura altuan. Horrek lagunduko dio margo honi fijatzen. Margo desberdinak daude, bakoitza dauka begiratu ongi ze jartzen duen azalpenetan. Bale? Oso ongi. Hauek dira, atera kalera, parkera, basora, plazara, zuhaitzak dauzkagun tokietara, hartu liburu bat eta egunkari bat, eta segi hostoak jasotzera. Gero,